Cristian Ruiz Arrigorregakoa, gero Mikel Di Perez Berangokoa eta Ikai Salgado Getxokoa. Honetirez, 3 parte hartzailea. Honek amaitzen dedenek, jarraian egingo dugu, sari banaketa. José, esos dos fuera. Esos dos que has metido ahí, no es igual. No es igual. No es igual porque sube para arriba. Por 2, ¿no? Por 2 no. ¿Eh? Le pueden rebotar. Utz egin da Arrigorriako sokarriko taldeko mutilek, hor daukaguz. Hauren lana betetzen, eta gero sabi banaketa amaitutan gero herrikidolan exhibizioa egongo da hemen Maiabiako taldekoak. Horrek usten duzue, ingudea, harri jasotzea, harri zulotzea, astoa, danatariko egingo den Maiabiako taldeak exhibizio modure, hemen bizkeko txapelketa amaituta gero.
Ekaitzek utz egin dau. Barriro baita ere Mikeldi beru utz egin dau. Berrogeta hamar txokor batu berdedez. Gero denboreak esango dugu nor dan irabazlea. Gazte mailan eta neska mailan badakigu nor direzen txapeldunak. Ia gizonezkoetan nor geratzen dan txapelduna. Ekaitzek eta Mikeldik utz egin dede, ia... Ekaitzek uste do lau daukazela amaitzeko, utz egin da bain bere. Hirugarrena, bi geratzen dakoz. Ekaitzeri bere Salgado Getxoko kirolari hor daukagu, baton eta amaitu da. Ekaitz Salgado amaitu da operan lana. Beste aldetik ikusten dugu Julen eta Mikeldi berangokoa. Azkena, uste du azken txokorra, hor daukagu, baita ere.